bicicleta também? Quem anda de bicicleta também? Quem anda de bicicleta também?
Naiz garai berrietara nahiko genuken igaro oraindik hemen gauzkaten lege arrotzen esklabo eta presoen kasuan ni konturatuta nago denbora horratzak dira geroz eta zorrotzago hemen gaude oiukateko inoiz baino ozenago batek gose diraueno ez gara aupa Josuen txigoiari herri hau zurekin dago. Aupa Josuen txigoiari herri hau zurekin dago.
Izan ere, eguneroko lanari esker, gorpuztuko dugu mugimendu hau. Jaso dezaten hemendik gure besarkadarik beroena. 14 etxera!
ona hurbildu zareten guztiok. Gaurkoan, milaka herritarrok bat egin dugu hemen Donostian euskal preso eta ieslarien eskubideen aldeko aldarrikapenak bere tokia izan dezan aste nagusian ere. Gure asmoa aldarrikapen hauek festa giroan jendarteratzea zen, baina tamalez ez zaigu albiste honik iristen Espainiar zein Frantziar gobernuen eskutik. Giza eskubideen urraketa eta mendekuan oinarritutako kartzela politika da gaur egun protagonista nagusia. Eta horren adibide gordina dugu Josu Uribe Etxeberria, euskal presoa bizitzen ari den egoera larria. Minbizia, bi nodulu eta metastasia pairatu arren preso dute, bere bizia arrisku larrian egonik. Egoera hau salatu, eta bere eta larri gaixo dauden gainontzeko 13 euskal presoen askatasunaren alde boze grebari ekin dio. Josuri elkartasuna adierazteko bestelako espetxe batzuetan ere neurri bera hartu dute. Doakie beraiei eta une hontan errepidean dauden senide eta lagunei gure animo eta musurik sentikorrena. Giza eskubide guztiak errespetatuak izango diren eskenatoki baten alde lanean irmoki jarraitzeko konpromisoa hartua dugu eta lan horretan jarraituko dugu. Los gobiernos siguen sin dar ningún paso en positivo en torno a la situación de las y los presos y exiliados vascos. Continúan aplicando las leyes y medidas de excepción que tanto sufrimiento han provocado y que año tras año, década tras década, han supuesto y suponen tal conculcación constante y terrorífica de los derechos humanos. Han hecho de la venganza un pilar fundamental en todo lo referido a los y las presas políticas vascas, lo que nos impide avanzar hacia una verdadera solución y escenario de paz, en las que será inexcusable se respeten todos los derechos humanos. En este sentido vemos necesario que se den con urgencia los siguientes pasos. Aste hontan bertan, istripu larri berri bat eragin duen sakabanaketa politikarekin amaitzea, isolamendu eta bakartze egoerak bukatuta. Acabar con la dispersión. Gaixotasun larri eta sendaizinak dituzten Josu Etxeberria eta beste 13 presoen askatasuna. Libertad para los presos y presas con enfermedades graves e incurables. Eta hirugarrenez, Estrasburgoko Auzitegiak errefusatu duen 197/2006 doktrina desaktibatzea. Desactivar la tenebrosa doctrina 197/2006 repudiada hasta en Estrasburgo. Neurri hauek indarrean mantentzea giza eskubideen aurka kokatzen dira bete-betean. Herrira mugimendutik argi dugu herri mobilizazioa eta konpromisoa ezinbestekoak ditugula gobernuak mugierazteko. Gobernuek beren eskuetan dute kartzela politikaren giltza, baina euskal gizartean dugu gobernuak mugierazteko giltza. Hoixe da euskal pilota. Bakea eta konponbidea eraikitzeko preso eta ieslarien egoerari irtenbidea emateko erronka historikoa. Eta lehenengo botean, aipatutako muturreko egoerekin amaitzea ezinbestekoa dugu. Soilik horrela izango delako posible, bigarren botean bake egoera sortu eta egonkortzeko urratsak ematea. Es fundamental que acabemos con las situaciones límite anteriormente mencionadas. Los gobiernos tienen la llave de la política penitenciaria en sus manos, pero somos la sociedad vasca quienes tenemos la llave para que los gobiernos se muevan. Eso es justamente la pelota vasca, el reto histórico de dar salida a la situación de presos y exiliados en la senda de la construcción de la paz. Al primer bote debemos conseguir que se termine con la dispersión y que los traigan a casa, que liberen a Josu y a los otros 13 presos que padecen enfermedades graves, que apliquen la ley de las 3/4 partes, que desactiven la doctrina 197/2006,
para que al segundo bote la pelota vasca pueda dar pasos hacia una paz estable y duradera. Beraz, animo, segi dezagun lanean, guztion artean lortuko dugu eta. Giza eskubide guztiak, euskal preso eta ieslariak, Euskal Herrira. Herrira tabernan topa eginez, edota abuztuaren 18an ospatuko den herrira egunean parte hartuz. Bestalde gogoratu orain preso eta ieslarien aldeko ikurra banatuko ditugula, nahi duenak aldarria kainonazora eraman alizateko. Eta amaitzeko jaso dezatela txalo zaparrada eta besartearik beroena, Josu Uribe Etxeberriak, gose greba mugagabean aurkitzen diren presoetan orbanako